Kaixo, gu Ane Pascual, Ane Bales, Josu Delgado eta Jutzozo gara, eta Greziar eskulturari buruz hitz egingo dugu. Greziar eskulturaren oinarria ekialdeko lurraldetan zegoen, hau da, Asirian eta Babilonian. Garaiko Egiptoko erreginak merkatal harremanei esker lan hauek ezagutzea posible izan zen. Greziar artistek hauen berekiko hizkuntza garatu zuten, gizakiak eskulturaren bidez erretratatzea. 3 mugimendu edo garai egon ziren, arkaikoa, klasikoa eta helenistikoa. Orain eskultura arkaikoari buruz hitz egingo dut. Kristo aurretik 7. mendetik, Kristo aurretik 6. mendera arte izan zen. Garai honetako lanak kuroi eta kore estilakoak ziren. Kuroen gizonezkoen berezitasuna greziarren arteko ezaugarri bezala agertzen da. Irudiak zurrunak dira, monumentalak aurrera begira. Besoak gorputzari itsatsita izaten zuten eta ohikoa zen hanka bat ia beti ezkerrekoa aurreratua izatea. Oso simetrikoak ziren, irribarre arkaikodunak eta irudikapen naturalistadunak. Kore irudi erlijiosoa da, terrakotakoak izaten ziren eta hil jartzen ziren, hildakoak gurtzeko. Txikiak izan ohi ziren eta kuroi bezala espresio gabea eta geometrikoak ziren. Orain klasizismoa azalduko dut. Kristo aurreko 4. mendetik Kristo aurreko 1. menderaino Greziar eskulturaren urrezko garaia izan zen, eta lan gehienak artesano akropolioan egiten ziren. Edertasun fisikoa ez zen garrantzitsuna baizik espirituala. Proportzio ideala bilatu zutela zioten, kanona. Anatomia naturalista zuen, baina orain simetriarik gabea. Jainkoak eta heroiak pertsonalitzatzen eben. Orain eskultura helenistikoari buruz hitz egingo dut. Individualtasun artistikoa sortzen dira, horrela arte eskolak sortuz. Mentalitatea aldatzen da errealismo handiagoarekin, baina natura artearen eredu izaten jarraitzen du. Gai sentimentalak lantzen dira, samurrak, bortitzak, barnekoak eta baita egunerokoak eta mitologikoak. Alegoriarekin jolasten dau, hau da, ibaiak hiriak giza formarekin. Orain, guretzat eskultura ederrenak eta esanguratsuenak aipatuko duguz. Lehen da bizi, gai arkaikoan Anabiosen kurosa aukeratu dugu. Aurrekotasuna du, hau da, gorputz osoa aurrerantza doa. Zurruna da, besoak gorputzan itsatziak ditu, eta bloke estatu forma du. Estatismo sentsazioa du, nahiz eta ezkerreko hanka aurreratuta izan. Estatismo sentsazioa ematen dau. Diskobeloa ere aukeratu dugu. Kristo aurretik 450 urtean sortua izan zen. Mugimendua potentzian du eta ez da batere simetrikoa. Kurbatua da eta pisua gorputz osoan desberdin dago distribuitua. Eta Laukonte eta bere semeak ere aukeratu dugu. Kristo aurreko 175. urtean sortua. Gorputz bihurrikatuak agertzen dira mina eta sufrimendua adieraziz. Mugimendu handia eta gogorra adierazten du, indarkeria sentsazioa sortzeko. Konposaketa diagonala du, aurreko formen eskemarekin apurtuz. Eta amaitzeko hau izan da gure lana. Grezia eskulturari buruz, espero dugu zuren gustukoa izatea.